aitortu behar dut, ez nuela pentsatzen pelikulanek sekula saririk izango zuenik. Eta orduan lehenengo saria izan zen Docs Lisboakoa, eta niretzako Docs Lisboa beti izan da festival bat oso importantea, ez? Eta ikasten nuenean zinema joaten ginen, ara Lisboara, egun horietan. Eta, bueno, ez dakit, bertako sari nagusia jasotzea izan zen oso fuertea, ez? Noen espero. Eta gero pelikula humila da, ez da pelikula bat, oso gutxirekin egindako pelikula bat da, oso aurrekontu txikiarekin, ekipo txikiarekin. Orduan, sari horiek, ez dakit, nik sorpresaz hartu nituen. Eta gero beste batzuk etorri ziren, ez, Italiakoa, adibidez Torinokoa, oso bertan sekzio ofizialean zeuden nire referenteak, zine politikoan, eta zeuden nire referenteak hor, ez, Dora García edo Vincent Messen edo horiekin nengoen sekzioan, eta hori irabazte izan zen sekulako sorpresa. Eta gerora beste batzuk etorri dira,